ESK informa. Osakidetzako EPEA bere bigarren faseari hasiera eman dio. 2021-22 EPEaren ebazpena hasi da. 2021-22 eta egonkortze EPEA bi fasetan banatuta dago. Alde batetik egonkortze EPEA eta bestetik 2021-22 EPEA. Egonkortze EPEA oso aurreratuta dago. Oraindik kategoria garrantzitsuak falta dira, baina gehienak argitaratuta daude. Ostiralean martxoak 7, 2021-22 EPEko behin-behineko zerrendak argitaratzen hasi dira. Medikuntzako espezialitateen batzuetan. Bigarren fase honetan destinoak aukeratzen dira berriro. Zure kategoriako behin-behineko zerrendak argitaratuko dituzte. Momentu horretan, lehenengo erazkinean daudenek destinoak aukeratuko dituzte. Gogoratu, prozesu osoa amaitzen denean, bi fasetan plaza lortu baduzu, zeinekin geratzen zaren, aukeratu ahal izango duzu. Zalantzarik baduzu, galdeiguzu!